Gero nola izan da pixko bat zure esperientzia, ze aipatu zenun, zuk sortu zenula kanala, pixko bat eskaparate moduan edo kurrikulum moduan, ez? Eta gero salto hoi, ja, ez ontaz bizitzera igual, orokorrian baino, ja, dirua... Izen zan, hasi nintzen zuzenien, Bai, zuria gainera izan zen, karo, erranduzu lehenago, hilabete... Intzan viralizetu, eta uste dirugarren hilatien, egin berriz nintzen ja autonomo zuzenien, eta jazta. Ta hor, zuk nola bizi izan zenun hori, ez? Nik pentsatzen dut, kanala sortu eta bideoak inezkero, gustu gehiago hartuko zeniola, eta igual ja proiektu kutxun haua zela, eta ja ez igual eskaparate moduko bat. Eskin ez gobatzen oso ongi... Simplemente gertatu zen gauzekola, eta jazta. Garei hortan ningon ematen itxun arte marzialetago klasiek, nebei, eta esan zueten asesorian, eta etxen eta esaten zueten. Zu ez utzi lana, mantendu biek ingo duzu autonomo, usain berko zen autonomo behi bitartean seitu besteak, nola kasu, dizan ez, nila esan detutzi betela, ja, ni famena izan dena. Denakin. Eta baki hori zeba eta nola hartu. Zerati azkenia, bakit ez dela aholku hobena amateko jendeai, ez? Ireztezunen diru pixiat interneten fatia saiatzea biztzen hortaz. Behinek asuen, eta gozakan logika, zetin ikesnen hori precisant, ikesnen ikusentzun, ikesnen gero egintza. Zan, eta ikenen ongi, orduen, nik ikusnen logiko, eta altzen atea gezki, baina, berko nintzen saiatu. Claro, bai, igual bertze kasu batzutan ez dela natural ematen, baina zuri... Izen etxeke beste kasue, por ejemplo, gaztiatek itzatzen dela gameplay bet Fortnitea, o lo que sea, eta jakio viralizetu, eta esan da, posin benaiz youtuber, eta utzi dena izateko utzi dut ikasketak izateko youtuber, horrek ez daga sentido, vale? Osea, ez pensatzeko hori jendiek. Behi, nekasuen ikusen bastante zeroi, bastante logikoa. Nik uste horre gainera ipatu duzunakin jendeak nahazten dula nola baiteko viralizazio hori eta diru sarrera konstante horiek, ez? Ze nik ulertzen aldut, ikusten badituzu, igual zuk zenun modu batin, igual aseixigo batin, 4-6 jaute zerraten duzula, ostras. Hemen, hainez kubritzen, pixko bat bizitzeko, ez? Eta orduan txein, bino ez, garo, viralizatzen zait TikTok bat, eta, karo. Viralizatzen bagizu TikTok bat, sobre todo, TikTokekin gauza gutxi, baina bideo bato, karo. Hor ere, arriskua dagoela, jendiak ere, ilusiozta hartzen dulakoz, eta, ez? Hori zaten, gaur egundo jende oso famatu indala TikToken, eta ez zena irezten xoxik. Nik adibidez, flipatu inun, TikToken eta euskaraz edukia sortzen duten batzuk, eta zenbaki, milakaik visualizazio, eta nik enitula izagutzen, eta nik gehien bat euskaraz sortzen dutenekin, saiatu nez beti pixkota dioten, ikusteko zeiten duten, nola modatzen jiren, eta gero, sare sozialekin lan eginta, telebistako programa batian, guk mugitzen ditugun datu guziekin, hori ikusten duzu, nahiz eta hoi mugitu, ez dula zertan arran bihar, nola baiteko sostengu ekonomiko bat ematen aldizunik. Eta guain pixko bat influencer kontuekin eta sartuz, ez? Nik uste batzutan, eta baita salbuespen, baina batzuk kirela influencerrak apez berriak, ez? Kristautasunan apez berriak, influencerrak. Eta nahi oso arriskutsu iruditzen zait alde batetik. Apeza ze zentzuten? Apeza zentzutan, influentzia, ez? Erabakiak hartzeko. Ez ez osan nahi gala kristianoak. Ez ez osan nahi gala kristianoak. Ez, zentzortan ez. De bai. Osea, da bastante modan guaixe bertan erligio ebixe bueltatzea. Filosofia influencerra.
influencer askon artean. Pues ez, zen gehien bat, nola baitez, apezak bere garaian izan zuen gaitasun hori jendia alde batetik bertzera muitzeko, guen influenzerrak dutela. Zu, galdetu nahi dizuten biziko gauza zu, influenzerra sentitzen zaren. Ez, arrazoi betengatik oso konkretu, nire bideotan, ene saiatzen jendian ideak izaten bat obeste. Justo guai, hain izlanien, baizu gertatuan estatu batuten hilde bila, zeu bat. Zeo bat? Dai. Ez. Da estatu batuetako aseguradora pribatuik haundinan zeue, bandu irutiro. Bai, tipo... Bai, enteratu nintzen berriaz, bai. Pues, nian itzenien investigatzen bideo hortako, jo ikustenet, horren atzetzide bidela idea politiko asko. Ez? Kasu hortan idun zen Obamacare, dala beraien sistema, aseguradoren sisteman indizebien regulazioa, dintzen Obama, eta ikustenen hor nola don trifulkat, politiko, bandotena eta bestiana, eta nintzen investigatzen izaten, garo, ni bideo batean, ene saiatu ber, zui jartzen bandu baten obestia. Ni interesatzak izatea, kontatzi historia aldan interesantiena. Zeti nintzen gidoilaria, eta horian elana. Beie, aparte de nize cojones dakit, estatu batutako politikan, zinedakan arrazoi eta zinek ez orduen, ni saitzen naiz investigatzen, beie saitzen zen baten modu betez neutroe, obintzet modu betez, nik ez dakatela inungo obierrik zui esateko, zuze pensatu berkoetzen ontas honetaz. Zuk interesik ez duzula horrez, alde batera o bertzera sartzeko. Orduen kasu hortan, nahi sentitzen oso influenziarra sentidu hortan, igual bideon bat izen da pixket politikoin dena, baina nik bira. Ez dakatela intenzioi jendea iteko pensatzea modu betez obestia. Adibidez, nik gehien bat pensatzen nuna zen, nik, jarraitio zaitut, eta niretzat zara, referente edo youtuber bat gustatzen zaitena. Eta kontua da, adibidez, gidoian kursuakin, nik uste bertze edozeinek atera balin bazun, ez dakit nik hartu izanen hon. Hainez pixo bat influentzia horretaz. Ez nolabait, jendeak oso komila artean hurbil edukitzen dizu, eta orduan zuk zerbait eskaintzerakoan edo zer agina duzun hortan. Karo, kasu hortan, Karo, horrengatik patzen digu enpresa de behitiko promoek. Karo. Orduan modu betez influenzerrai. Depende nola nahizun ulertu influenzerritza. Zen oso orokorra erran edo izaten alde hortatik, o baita bertze batetik, non zuk publizitatzen duzuna, do nolabait, jendeak hori igual horrak azer ikusi gehiago de zu sortzezun irudiakin zu bataz. Eta zu irudie sortzezu askotan de esaten ez gauza pilati. Zui, jentzaren YouTubera torbezkizu oferta pilat, enpresena eta batzu oso txungue, batzu kakat, batzuk ez debe aportatzen ez zu jarraitza. Ez usatezunen denai ez eta bakarrik hartzik izunen gauzonak, ematuzu puntu egero. Igual irez ez asian diru gutxi jo, de punto gehiago. Eta zuk hori nola bizi izan duzu? Edo argi eduki duzu hasieratik hoi? Hasieran akan super argi, irezen hasieran diru gutxi jo eta importzak egiten guainekin gutxi jo diru, eta esaten hon, ni 1.000 euro, 1.000 jarraitzaile urei arte ez nitu nein promuek. Gaur egun do jende, foruen do jende pilat, azkana 20.000 jarraitzaile, eta nebela ina promuek, eta, nire denen hartu pazientziakin ez egiko jozen gauz. Eta gero denborakin, esan berko agile, claro, giosta diru gehiore ez ezun, oferta de bideo hobiek, y como que el diablo te tenta mucho más. Claro, belarriera gehiago egiten dizula, kilika jentzizkizula, normala da ere, eta nik uste ere... de todas formas, esan berkoet, ni nola oso arro entuten promuetas, eta no oso arro, por ejemplo, protonekin, proton da ziberseguridade megin don etako respetatu dentarikoat, eta hori hortuet, esaten ez beste guziei, eta beste nartien de kaka asko. Ja.
Eta hori, hasieratik errandu duzu argi izten nula hori, baina nola izan da... Hasieran kontu da, nik irezen dela diru gutxi iso, soldata txiki bet, eta orduen, indigoan kontentu. Egen ikun bideoek, ez egiten importa dirube asko, tenoi guztetak ego ireztea dirube. Baina gero, pasatzen da zerri buruen, ireztezunen diru gehiago, nire zu gehiago. Ja. Eta importakizu gehiago, orde, eta da kontraindikatibua, o kontraintuitibua. Behin, zut normali pesatzezu, dago zuen diru gutxi, zala kapaz etxeko gauza gehiago irezteko diru gehiago. Behin, nik ureten esperientzia gati da, al revés. Zuk ireztezunen diru gehiago, za kapaz, sartzeko, ordu gehiago guainiken lan itxeko. Ja. Itxeko lan batzuk dazkizuna gustetzen. O jateko printzipio batzuk. Guainiken ez urako gehiago. Normalien dena faten al revés. Claro, askotan uste dugu diruak ematen digula askatasun hoi, gauza gehiago itxeko edo gure modura, baina gero ere nolabaiteko diru nahi horrek esklabizatzen gaitula bertzen batetik. Ez dago ematen askatasune. Eta zuk hori nola gestionatzen duzu? Pues, por temporadas beti voltatzen idea jepita. Ikusten jain izela obsesionatzen diruakin, pues egin edo, lasai. Eta adibidez, zure nik ez dakit ez dut izautzen, hau agitz kanpotik erraten dut, baina pensatzen dut zuk nola baiteko minimo batzuk betetzen dituzula, ez? Eta etzela berdina izanen minimo oiketara ailegatzen ez bazina. Zuk bizitzeko balin baduzu, igual kontrolatzen alduzu gehiago, nolabait ambizio hori. Baina ez dakit. Ez, al revés. Bai, A ber. Osea, ja pasatzen zunien bastante dagazula bizitzeko, orduen ekin da fuertean bizioa. Orduen ekin duzu eikia ez dakit nola esan. Claro, bai. Nahi tan bizio gehiago baduzu, eta orduan hori kontrolatzeko zailagoa da. Ekin da bolat, ekin da pilota, eta ekin da hundio. Elur bola, ez? Hori da. Claro. Orduan hori... eske, kontrolatzeko zaila, gainera baita, segun ze, ez dakit, konsumitzeko oiturak badituzun edo, ez? Ni bizi naiz oso estoikamente. Dagat oso... Ez da gastondik. Ni bizi naiz irezkoanen bezala 2.000 euro beti, igual dauzen bat irezten deten. Igual dakit iatia fatia superongi supergezki, dakat ne soldata eta jazta. Horrekin bizi naiz. Horrek ematen du debila asaitasun. Normalen jenderekinen arazu, eta ez youtuberren artean, jende pesatuko hau, baina youtuberretaz, ireztezula, gehiago jendiek pasatzen ari irezetik 1.800 euro, 2.000 euroko soldata ekin dobela lanien itzo soldata, ekin dago iguala, kotxe izen berkoa kotxe berrie, o kotxe da pixki gaztillo, beti proporzioan faten zaitzotzen. Jarberren limite esan, ni gaztetu eta hau punto. Eta zukoi betidanik izan duzu kontzientzia hoi diruan kontu, edo joan zara ikasten? Faneiz ikasten asko, baina inoiz izan una bala perdida, sentu hortan. Hoi suertia da, eta mundu hontan bizio honitz baitire, edo kapritxo honitz, eta hoi kontrolatzia... Igual guainik anatetzen segun agertzen izerrien eguten Porsche batekin, eta... Gainera zuk bromo hori iken zenun Porsche-ana eta gugina, ez? Eske kotxen adibide hori oso hona da, ze... Hoi ikusten dugu askotan kaletik, ez? Bai. Finanziatzea kotxeat, me cago en Dios. Bemugiat ezin dezuna patu. Eta jaz patzia, gero konsumitzen duna. Bai. Jatez ematia kotxiai.